Iretu iria, parte hartu, iritziak eman, iradokizunak bota, egonezinak aurkeztu, eta hiriko beste gazteekin elkarbanatu dezakezun gune bat da. Normalean, paso egiten baduzue, egon zaitezte geldi une batez eta pentsatu. Oraindik uste duzue inork ez dizuela kasurik egiten? Gazte izateagatik, hirian ez daukazuela ezer esaterik pentsatzen alduzue? Gure hiriko partaide izan nahi dugu, proposamenak egin alizatea eta entzunak izatea. Ideia asko ditugu, batzuk ona, beste batzuk utopikoa, baina haiek aurkezteko aukera izatea eta kontuan hartzea nahi dugu. Gure iritzia ere balio duelako, kritikoak izan, parte hartu eta debaterako gune bat izatea nahi dugu. Iritzia eman, iradokizunak eman, parte hartzea, gustuko dugu, asko daukagu esateko eta emateko. Gure txanda da, parte hartu dezakegu eta inplikatu nahi gara. Hitza gure esku dago, aprobetxa dezagun aukera. Altu eta ozen hitz egiten dugu, konpromesua hartu eta jardutea nahi dugu. Iretu iria, gure parte hartze gunea.